Eskerrik asko zuen txaloagatik. Eta orain, nire atzeneko kantu bezala, nahi nuke zuen laguntza pixka bat ere. Alegia, nik kantatzen duten kantu hontan zuek pixka bat laguntzien egin nuke. Gauza erresa da. Hauxe kantatzea. Oh, antzinako Euskal Herria. Hauxe bakarrik, gauza erresa. Baina hortako dana kantatzea nahi nuke, ezta? Ia. Oh, antzinako Euskal Herria. Ia berriz. Oh, antzinako Euskal Herria. Hau kantatu, eta baita ere atzeneko puntua, hiru bertso kantatu bai ditut orain, atzeneko puntua ere koreatzea nahi nuke. Horrela, hiru bertso kantatuko dizkizuet. Euskal Herriari buruz. Euskal Herria zer izan zan antzina batean, Euskal Herria zer dan, eta Euskal Herria zer izan liteken gure asmakizunetan, gure pentsakizunetan behintzat. Horrela ba, zuentzat, o antzinako Euskal Herria. O antzinako Euskal Herria, o antzinako Euskal Herria. Antzinaren arnasa gugan degu senti, gure sustrai erroak zeinen urruti. Haitzuloko gizona degu egun senti, harkaitz margo bertsozar izanik ederti, oi herri maitati, artzai bizitzezti pakezko barruti. Herri zahar bat gerala pentsatu beti, herri zahar bat gerala pentsatu beti. Oh, antzinako Euskal Herria, oh, antzinako Euskal Herria. Orainaren ziztoa guretzat adutxar, hondamendira goaz herio suhar. Erdibiturik gaude bidasoa zehar, gero gerra galduta amur eman behar, hizkuntza zaigu zar, eskubideak gal arnasik ezin har. Herri txiki izanak kalte hau dakar. Herri txiki izanak kalte hau dakar. Oh, antzinako Euskal Herria, oh, antzinako Euskal Herria. Geroaren adarrak nahiz ez egon urrez, zertan datorkiguna hartu beldurrez. Ezer ez dezakegu armaren indarrez, baina iraungo gohau azkartu sukarrez, nahiz gu hil beharrez, tedio dardarrez, gero estali lurrez. Baina herri bat hiltzen ez duk hain errez.